Ametxe jaio eta hasi zein egiten numoren hasi gero jaio da dana ametxe. Ametxe nun, hemen etxin, hemen bertan, Honek etxe bizien. Ja. Da gu bizten ginen ametxe. Da benarnio kamino eta bizten zen, hortik zeretik ez du bolalekuela gezo etxe. Ja. Da guk erosingen eta hori bestioi geuri esan. Hori errentan da onda haukiden, da ondatu gatu zen San Kristobuero martxin entzun deukuzuzek. Ara goinetxik dabiz baiten basara. Zenak, lorinenak, garen zuinen aite eta hortxe zen. Da, hau Bernagola be, hortxe gauretxin jaituta. Gurasu etxe horiepe hotxan dizokuek? Bai. Bizek? Bai, bizek. Txan dizokuek, gero gure aitet zan albisturren digetorri albisturrukuek. Zerin Loyola gainen, horrek laneukoen berdan ikes ginen etorrite horren zein. Zeran joan izan aitek? Cecilio. Damak? Ama que Leona a Juraguerra. Da atite amamak izatu zen? Aite. Zeuriek Aiteitek ez. Orduan gaztek egiten zagentie. Ja, hori bai. Zenbagarren urtien, jaio zinen? 18. 18 zen. Zenbane barreba zinen? Uxen, 3 mutil, 3 mutil, 3 neska. 3 launeska. Mutil bat, hori Angela zen urigoitia aizen erareko nire eureko iltza orduan gaztek zer, bostu neska. Beste neska bat arreba pelitzaten da 10 urtero behatxigaz. Zelan, Orduan zauen orduko zea batzu oinbe maina, da oinbe paguaz baltzake dana maina maneko gotzake. Bastante gehiago. Orduan zauen, orduan gure erareko ite, Don Guillermo mediko zea eta Guillermo preguntatzen bategaitik da zelan dugu gurizuta? Zarra eta gara-garren gune uremo eta hilteko. Orduan, ongo moruen, Da, txien, baserriz jaukiten zinduen? Movimento handizuk egiten duen, gara horien. Honak ziprizenak tratorrak eta zen amoruen, irizegaz, iripareka egiten zuen. Da gero behizek eta ugetxeako genero beti hartu, garriz eta ana. Aitek talerren eroiteko mirra, edo? Ez txien? Bueno, aite Valentzian nagoela izaten